Egunon guztioi eta egunon, atzoko egunez bezalaxe gaurkoan ere, pantailaz bestalde, eitb.eusen bidez, Donostiako kursalean, hizkuntzaren balioari buruz, ekonomiari buruz, berrikuntza, adimen artifiziala, dene bada zenbat kontu ditugun, guztiak zehar lerro, eta guztiak interesgarri, hizkuntza ardatz hartuta Donostiako kursalean esan da bezala, azaroaren 26an eta 27an, burutzen ari garen honetan. Bigarren jardun eguna eta intereseko gaiak pilatzen ari garen honetan, gaurkoan ere segida ematen segituko dugu, eta barkatuko diazue. Segida horretan, gaur, hasteko eta behin pizgarri fiskalei buruz hasiko gara hizketan. Gai pisuzkoa kaso, batzurentzat, baina egiturazkoa eta garrantzitsua, eta horretarako Gipuzkoako Foru Aldundiko ordezkaria, diputatua, Ogasun arduraduna, Itziar Agirre Berriotxoari emango digu hitza, eta arek emango dizkigu gako nagusiak hain garrantzitsua den auzi honetan. Itziar, zurea da hitza. Txalo bero bat. Eskerrik asko. Ender, ja? Bai, bueno, egunon guztioi, lehenik eta behin eskerrak eman, gonbidapena luzatzeagatik, jardunaldi hauetan parte hartzeko. Egia da, niri egokitu zaiten alorra, nire lanari buruzko alorra dela, euskarazko zerga pizgarri buruzko aurkezpen txiki bat antolatuta daukat. Jakinda hemen zaudeten asko, kanpoko zatela agian testuinguruan ipini behar dugu zergatik, Gipuzkoan edo Euskadin aukera daukagun pizgarri bereziak jartzeko zerga alorrean. Jakintzazue edo jakingo dezue agian, hemen Euskadin ekonomia ituna degula. Ekonomia ituna hau finantza sistema berezi bat da Espainiako gobernuarekin akordatua dana, historikoa da, eta oinarrian eta klabe motz batean, azkenean arautzen duena da zerga, tributu eta finantza sistema berezi bat. Eta zerga eta finantza sistema berezi horrekin, aukera daukagu gure zerga sistema propioa edukitzeko. Eta zerga sistema propioa edukitzeko aukera daukagula esaten detenean, esan nahi dut, adibidez, sozietateen gaineko zergan aukera daukagula zerga arautu, bildu, gestionatu edo ikuskaritzeko adibidez. Orduan, zentzu horretan, lurralde txikia izan da, Gipuzkoan aukera daukagu gure zerga sistema propioa edukitzeko. Eta horrela, zentzu honetan, inziditu egin dezakegu alor ezberdinetan. Eta kasu honetan, azkeneko urteetan, lan berezi bat egin da, zerga pizgarri ezberdinak jartzeko, gaur aurkeztuko dizutena da ikusentzunezko arloan bereziki, baino ikusi dezazuen ere euskerako ikusentzuneko alorrean egiten diran pizgarri bereziak ere edo pizgarri gehigarriak jarri ditugula. Orduan, saiatuko naiz labur-labur aurkezpena egiten eta, gero edozein galdera edo egongo balitz, erantzuteko prestere edo bestela kontaktuan egon gaitezke beste edozein zalantzatarako. Gure momentuan, sektorearen egoera aztertzen genuenean Euskadin, ikusten genuen, sektoreak eraldaketa digitala duela erronka nagusienetako bat, beraiek orokorrean proiektuen garapena ez egonkorra dute, goitiberako sektore bat izan ohi da, azkenean ez da beste estabilitate bat duten sektoreak bezalakoa,
Ikusten da ere, sektore honek, laguntza publikoen dependentzia handia izaten duela orokorrean, eta baita ere ikusten da, ikusentzunezko industria honetan, eta kultura eta artista eta mundu honetan, azkenean beraien karakteristika, edo beraien ezaugarri nagusi bezala ere, ikusten da finantziazioan, profil konkretuak hartzeko zailtasunak dituztela. Hau da, enpresa munduan agian ohikoa izaten da, finantziazio iturri ezberdinak lortzeko errestasuna eta maiztasuna, eta beste gai batzuk landu edo oso ondo lantzeko aukera izaten dituzte, eta egia da, artista edo kultura edo horrelako sektoretan, finantziazioan beste profil batzuk edo ohiko profilak hartzeko zailtasunak dituztela. Sektorearen egoera Euskadin ikusten dugu ere, Euskadin hemen eta Gipuzkoan ere, gure baliokatearen elementu lehiakorrak bagenituela. Profesionalen formakuntza zentroak baditugu, talentu eta entzute handiko profesionalak, nire atzean badatorrez, hitz egiteko adibide bat daukazue olatzekin, bertako produktoreak baditugu, badegu Euskadiko filmategia, badauzkagu grabatzeko azpigiturak eta lekuak, eta baditugu erreferentziazko ekitaldiak. Lanola eta ezagunena agian Donostiako zinemaldia. Horretarako eta horrela ikusita, ikusi zan, sektoraren aldeko apostu bat egin beharra zegoela, gehitu egin bar genion horri, gertutasun bat eman bar geniola sektoreari, eta horrela, azkenen horren emaitza izan zan, azkenean araugintzan hobekuntzak egiteko aukera genuela. Esan dizudan bezala, sozietateen gaineko zergan aukera badaukagu, eta errentaren gaineko zergan ere aukera badaukagu gure araudia ezartzeko, eta horrela ikusi gendun aukera bat, sektore honetan neurri bereziak jartzeko. Eta azkenean, leheno komentatu dizuten erronkekin eta zailtasunak kontuan hartzen baditugu, bi helburu nagusi edo jarri nahi genituen, pizgarri berezi hauek ezarri genituenean. Batetik, baliokate osoa sendotu edo indartu, azkenean hasieratik produktoratik edo artistak edo industria bera ere sendotu eta indartzeko helburuarekin, eta leheno komentatzen dizuen finantza arazo horri aurre egiteko, finantza egonkortasun bat lortzen laguntzea. Eta horrela, bide batez, diru laguntzen, mendekotasun txikiagoa izatea, kontuz, hau beste modu bateko laguntza bat dala. Azkenean, pizgarri bat ere laguntza bat ematea baita. Diru sarreren aldetik, baino, diru laguntza bat ematea ere bada. Baino, ohiko diru laguntzen mendekotasun gutxiago bat emate zituen. Eta zer eskaintzen genion? Gipuzkoa eta Euskadi herri txikia da, gertutasuna eskaintzen du, eta araudi berri bat emanez, gertutasunean oinarritutako segurtasun juridiko bat eman nahi genion sektoreari. Horrela, berez 3 kenkari ezberdin arautu dira azkeneko urtean, lehenengoa izango litzake ikusentzunezko lanen produkzioetan egindako inbertsio eta gastuengatik. Ikusentzuneko produkzio hauetan, Gipuzkoan, zeinentzako dira, euskal produktoreak, sozietateak, AIE, Asociación de Interés, dira enpresa tipo berezi batzuk dira, baina finantziazioan sartuta daudenak ezagutuko dituzte, edo baita ere produktore atzerritarrak erabili ditzazketen pizgarriak dira. Zertarako, kasu honetan ikusentzunezko produkzioetan, zertarako laburmetraiak, luzemetraiak, dokumentalak, serieak, ikusentzunezko produkzioak garatzeko azken finean. Zeintzuk hartu dezazkete diru laguntza edo pizgarri hauek zeintzuk aprobetxatu dezakete? Alde batetik ekoizleak, ikusentzuneko lana ekoizteko beharrezko inbertsioa egiten duena, lanaren gaineko ekimena eta erantzukizuna bere gain hartzen duen hori, ekoizlea.
Egia da, eskubide intelektualaren titulartasun osoa edo partziala izan behar du koprodukzioak daudenen kasuan, eta lehen esaten nuen bezala, haien kasuan, araudi berezi bat dago beraien kasuan, da hori betetzen dutenen kasuan. Eta baita ere, ekoizle exekutiboak ere, aukera dauka, kasu honetan kontratatutako pertsona ekoizleak kontratatzen duen pertsona fisiko edo juridikoa da, egia da, besteren ikusentzunezko ekoizpen osoa edoaren zati bati gauzatzeaz arduratzen da, eta ez du jabetza intelektualeko eskubiderik, baino berak egiten duen gastuengatik ere, pizgarria hartzeko aukera dauka. Zein da kenkariaren oinarria, eta esango duke, azkenean, nondik kalkulatuko duzu zein izango dan, kenkari horren oinarria, edo nola kalkulatuko duzu hartu dezakezun obaria. Ekoizpenaren kostu osoa hartzen da kontuan, kopiak lortzeko eta publizitatea eta sustapena egiteko gastuak ere, ekoizlea zeranean, exekutiboak ez, baina ekoizlea zeranean bai, eta diru laguntzak baldin badituzu, haien gordinak deskontatu egingo lirateke. Baina ikusten da, oinarrian, gastatu dezunaren kostua izango litzake oinarria kenkaria hartzeko. Egia da ere, araudi hau egin genuenean, argi geneukan, ezin zela izan, hemen obari bat eman, eta hemen berriro bueltatu ezen gauza bat, ezin zuen horrek izan. Eta horregatik, muga batzuk jarri ziren kenkariari, eta azkenean, hau muga bat izan leike kanpotar batentzat, baina hemen egin nahi baldin badezu, azkenean abantaila bat da ere. Eta zer esan nahi dugu honekin gastuak hemen egin behar direla, gastuen kokapena hemen izan behar dela, eta hori garrantzitsua da zenbateko kenkaria izango dezun jakiteko. Eta orduan jartzen dut adibidez. 135 eta 50 artean gastuen eta inbertsien kokapena Euskadin ematen baldin bada, 150ko obari bat eukitzeko aukera izango dezu. 150 baino gehiago, jatorrizko bertsio, 150 baino gehiago gastatzen baldin badezu Euskadin, 160ko obari bat eukitzeko aukera izango dezu. Eta hemen, jatorrizko bertsio bakar bat egiten baldin badezu. Euskeraz, gehitu egingo da, jaso dezun 160 horri, gehitu ingo zaio beste 110 bat. Eta horrela, 160ko obari bat lortzeko aukera izango dezu. Gastuak, bere kasuan, lehenengo zatikoak izango balira, 135 eta 50 artean, 150ari 110 gehituko litzaioke. Hau da, 160 edo 170ko obariak eukitzeko aukera izango litzateke euskaraz egiten baldin bada eta euskarazko bertsio original bakarra baldin bada. Muga batzuk ere baditu, ezin da gastu guztiak sartu, muga batzuk jarri zaie. 3 milioi euro dira serien kasuan, eta 10 milioi euro beste laburmetrai edo luzemetraien kasuan. Eta, beste betekizun batzuk ere guretzako garrantzitsuak zirenak, kultura ziurtagiria lortzea, hau da, uste dugu kultura departamentuek, gainbegirada bat bota behar diotela proiektuari, eta ziurtatu, proiektu hori euskerako edo euskerazko produkzio bat dala, batzutan zerbait beste hizkuntza batean agertzen delako, edo, euskerazko bertsio bat dala, kopia berria eta egoera ezin hobean Euskadiko filmategian utzi egin behar da. Titulartasuna, 3 urtetan mantendu egin behar da, ez izateko orain egin eta horrengoan saldu eta joan. Eta, baimena eman behar da, kenkari hori jaso dezula zabaltzeko azkenean, Europarekin ere akordi baten bidez, kenkari berezi bat sortzen danean, azkenean gardentasunaren baitan eskatu egiten da ez publizitate hori. Komentatu dizuen bezala, beste bigarren kenkari bat ere
pizgarri bat sortu genuen araudia onartzean, eta araudi kasu honetan ja ez da, luze metraiak edo labur metraiak egiteko, baizik eta zuzeneko ikuskizunetarako pizgarriak dira. Zeintzu diran kenkariaren oinarriak kasu honetan? Zuzeneko koste artistikoak, teknikoak eta sustapenekoak, eta Gipuzkoan publizitatea sartzen da, barne. Zein da kenkariaren portzentaia? Orokorrean 30%. Egiten dituzuen gastuen 30%. Zuzeneko ikuskizun edo gastuaren 30%. Eta euskeraz egiten baldin bada ikuskizun hori, 40%ko kenkari bat izan daiteke. Konbaitatu bezala, limite batzuk daude, muga batzuk daude, eta 1 milioi zergadunekiko izango litzateke. Eta berriro ere, eskatuko genioke kenkaria aplikatu nahi duenai, kultura departamentuaren ziurtagiria, ziurtatzeko benetan ikuskizun hori baldintzak betetzen dituela. Eta gero kasu honetan ere eskatzen zaio, lortzen duen onuraren 40%, berriro ere zuzeneko ikuskizunetara bideratu behar dituela. Eta azkenik, eta hirugarren pizgarria aipatu dudan meduan, liburuak argitaratzeko pizgarriak izango lirateke. Kasu honetan eta Gipuzkoan, 5%ko kenkaria egongo litzateke, eta 15%ra igotzen da kenkari hori, baldin eta aurreko zergaldian euskeraz argitaratzen baldin badezu, zure liburuen 40% baino gehiago. Orduan zentzu horretan, euskerari bultzada berezi bat ematen zaio, kenkari gehiago emanez kasu bakoitzean. Eta horiek dira gaur neuzkenak aurkezteko 3 kenkariak, labur-labur, egia da azkar aurkezten direla, eta edozein zalantza egongo balitz edo erantzuteko prest. Eta bestela, ez baldin badakit erantzuna ontsa zuzenean, edozein momentutan ere erantzuteko prest gaude foru ogasunean. Eskarak beraz, Gipuzkoako Foru Aldundiko Ogasun eta Finantza Diputatuari aipatu dizue berak gainera baten batek zalantzaren bat, galderaren bat badu egiteko, bai, Loitzune Txarolak badu. Adabil? Bai. Egunon Itziar. Eskerrik asko eta nik galderatxo bat. Aukera legoke olako zerbait egitea euskeraren digitalizazioan? Hau da, euskeraz digitalizatzeagatik horrelako zerbait egin ziteken edo beste arloetan. Egia da, ez zeratela lehenengoak eskatu dutela horrelako beste ekimen edo laguntza batzuk bideratzeko aukera ez zate lehenengoak eskatu dutenak. Egia da, araudia aurten onartu dela, eta gainera onartzeko Europako Batasunaren oneritzia jaso behar izan genuela azkenean kenkariak oso garrantzitsuak direlako. Eta momentu honetan horrela diseinatu dira, eta aurrerantzean edo etorkizunean ebaluazio bat egingo da, ikusiko dugu nola funtzionatu duen, eta ikusiko genuke beste alor batzuetara zabaltzeko aukera egongo litzateken edo ez. Baina egia da, araudia aurten onartua izan dela, eta oraingoz ez dugu espero aldaketarik egitea. Baina, sugerentzia jasotzen da, eta aurrerantzean gure lanetan eta ebaluaketetan, ikusiko bagenu beharra ere, planteatuko genuke. Ederki. Laguneko ordezkariari erantzun dio beraz, Foru Diputatuak beste galdera, jadokizun, ekarpenik, baduzue? Bai, bada? So I've been talking about audiovisual. Batez ere, ikus-entzunezkoen produktuez hitz egin duzu. Baina, zer gertatzen da hizkuntzaren sektorearekin?
Hau da, bueno, esate baterako guk eduki horiek itzuli nahi baldin baditugu, badago horretarako pizgarririk? Orduan, horretan ere itzulpen gasturen bat egongo balitz, baita. Baino egia da, euskerako pizgarri gehigarria eukitzeko, euskeraz grabatutakoa, euskeraz originala eta euskerazko kopia bakarra izan behar duela. Hori bai, baina beste hizkuntza batetan grabatuko baldin bazenu eta hori baldin bada gastu horietako bat, nik uste dut ez dagoela gastuak hartzen dira, markatuta daude zeintzuk diran, baina berez produkzioaren gastuak hartzen dira. Orduan, euskeraz edo erderaz egiten baldin bade, bi hizkuntzatan egingo bazenu, ez dezu euskerako pizgarri gehigarri hartuko, bi hizkuntzatan eginda dagoelako, baino itzulpen gastuak edo sartuko lirate. Ederki. Besterik? Bai? Itziar Agirreri, Gipuzkoako Foru Aldundiko, ez, bada beste galdera bat. Ikusten da fiskalitateak interes berezia pizten duela. Aurrera mesedez. Is there a difference between film or... Badago alderik filmen ekoizpenaren badaude adibidez influencerrak, edukiak sortzen ari direnak interneterako, ez bakarrik filmen industriarako. Beraz, tratamendua berbera da? Tratamendu bera jasotzen dute? Edo bereizketa bat egiten da hor interneten eta telebistaren eta filmen artean? Gauza bat izateko edo kultura departamentuaren oniritzia izateko ez dut uste influencer batek egiten dituen grabaketak nahikoak direnik. Nik uste dut horria filmategian eskatzen diran, azkenean ikusentzunezko industriak garatutako edo onartutako produkzio bat izan behar dela. Ez dakit influencer batek dokumental bat egiten baldin badu, baina nik uste dut filmategian gordeta egon behar dan momentuan, azkenean ezaugarri batzuk bete behar ditu grabaketa horrek. Bada beste galdera bat. Egunan, badire 6 bat urte edo Gipuzkoako Foru Aldundiko hizkuntza berdintasunak sustatuta, Langune eta Euskalgintzako zenbait eragileek lanketa bat egin genuela, Ogasun Sailarekin lan munduan euskara sustatzeak horrek ere pizgarriak edo edukitzea. Ez azkenean industrian IG berrikuntzak edo ingurumenarekin lotutako hainbat pizgarri fiskal edo daude eta behar bat edo ikusten zen euskara lantresna izan zedin hori sustatzen zuten enpresai ere nolabaiteko zera ez. Erdibidean gelditu zen lanketaren nuke, erabat errematatu gabe edo, eta hor bai ikusten zen azken batean fokoa nolabait ez, enpresen garapenean edo zera, eta hor hizkuntzek, eta hizkuntzen irabazia ere hortik datorrez, esan nahi dute, industrian edo ekonomi sektoretan hizkuntza lantresna izateak, horrelako pizgarri bat sortzeak, pixka zertifikazioaren arazoa sortu zen, ez hori nola bikain bat nahiko izan daiteke edo ez, edo beste pizgarri batzuekin alderatuta, zer nolako ezaugarriak beharko lituzke pizgarri berri batek esan dute emagun hizkuntzarenak, ez? Ze baldintza beharko lituzkete, zertifikazioa zaratago bada bestelako zerbait erabakigarria edo kontuan hartu beharko litzatekena horrelako pizgarri bati leku egin ahal izateko ez? Pizgarri bati lekua egiteko edo ez azkenean da
erakundearen, edo lurraldearen politikak nora eraman nahi dituzun arabera, ez? Azkenean, zure zuk dauzkazun helburuak lortzeko, ez? Dauzkazu modu ezberdinak horiek aurrera eramateko. Izan daitezke diru laguntzen bidez edo izan gaitezke zerga pizgarrien bidez. Askotan, hobegoa edo hobetsi egiten da, ez? Gastuaren bidez egiten diran politikak, eta diru laguntzen bidez egiten diran politikak. Eta beste kasu batzuetan, egokia ikusten da zerga pizgarri bat ezartzea. Nik uste, euskeraren munduan eta enpresaren munduan da hor, ez dakit zein izan zen dela 6 urteko azterlana, baina horrela pixkat gainetik ikusita, nik pentsatzen dut ez, seguruenik egokiagoa ikusiko zala diru laguntzen bidez, gastuaren bidez egindako laguntza bat. Azkenean, pizgarri bat ematen dezunean, ikuskari bat, ogasunean aditua dan ikuskari bat, gero jakin egin behar du hori ondo aplikatzen, horretarako eskatzen dira ziurtagiriak, horretarako eskatzen dira kultura departamentuaren ziurtagiriak, edo I+D edo horrelakoetan egiten diran pizgarrietan, horregatik eskatzen dira departamentu ezberdinen ziurtagiriak, azkenean ziurtatzeko zuk egiten ari zaran lan hori benetan ogasunak nahi zuen helburuarekin egiten ari direla, ez? Eta ez dakiten dela 6 urtetako lan hori nola geldituko zen, baina nik pentsatu nahi dut seguruenik gastuaren aldetik hobetsiko zala bidea. Baina beharrezkoak dira ziurtagiria eukitzea kasu horietan, eta egin den gastua nola egikaritzen den. Eta badago behar bada beste figura bat, agian aipatu ez dena, mezenazgoarena ere bai, eta hor euskarak ere badauka, ez? Hori da, gaur ez detekarri hemen mezenazgoko araudia, baina mezenazgoko araudian ere pizgarri berezi batzu dauzkagu, kasu horretan ja, ez? Mezenazgoa egiten duen enpresak, ez? Doaitza egiten duen pertsona edo enpresentzat, ez hobari bereziak, eta kasuan ere kulturako mezenazgo arau berezi bat dago, eta baita ere, foru aldundiko departamentu ezberdinek erabakitzen baldin badute aktibitate edo ekintza berezi bat, ez? Berezia dela eta behar duela, ez? Plus hori, ez? Edo behar duela laguntza berezi bat, mezenazgoko arauak ere ematen dizu aukera, ez gehigarri bat edukitzeko zure hobarietan. Bai? Tira, eskerrak emango dizkizugu. Itziar Agirre, Berri Otxoa, Gipuzkoako Foru Aldundiko, Ogasun diputatua, mila esker, ikusten da, pizgarri fiskalek interesa piztu dutela, eta segidare emango diogula. Mila esker, gaurko azalpen guztiok emateagatik eta kongresuan parte hartzeagatik. Eskerrik asko, Itziar.